Eldurrik ezten bihotzetan, aitaren malkoetan, memoria gazte garaietan, lagun ginen besarkadetan, udako gauruzetan, nurro sentitzen dudan erriko kaletan, denon herri arresia, denon askatasunera. Kaixo, Enrico Tapeio gara, Bendeta taldeko kideak. Mezutxonekin agertu nahi dugu gure desadostasuna gaur egun Euskal Herrian gertatzen nahi da egoerarekin. Aspaldi bake prozesu baten sartu gara eta holako epaiketa, ez dakit fantasmak esango genuke, ez daukate inungo zentzurik orain bizitzaren gunean. Beraz, jakin dezazuela, Luis eta Xapo herria zuekin daudela, sekulako herriarresia montatuko dugula holako epaiketa justuak ez, aurrera egin ez dezaten, eta, bueno, besterik ez, bestetik deialdi egin nahi dugu, urriak bosterako, eguerdiko amabietan, Golem zinemeatetik ikateako den manifara agertzeko, aldan eta jende gehien, gure ezagostasuna eta gure Luis eta Xokori gure babesa helarazteko. Egurra, ongi segi, tinko, eh?